Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Sacando a su hijo. Hemos trabajado juntos muchos años. Yo te digo que cuando yo vivía aquí no venían a bailar.
Gaurkoan Xaloa Telebista kasedara gerturatu da. Hemengo konpartsaren inguruan gehiago ezagutzera. Lehenbizi aurkeztu pixka bat zure buruan, hortzaren eta konpartsarekin daukazun zerikusia zein den azaldu. Bueno, pues ni Ander naiz, 7 urte daramat kaseako konpartsan, nire aita erraldoiak eramaten zituen ni txikian nintzenean, eta pues gero niri tokatu zait. Badakizu noiz eta nola sortu zen konpartsa? Pues lehendabizi hasi ziren 1973an ayuntamentua, udala. Udala erosi zituela bi erraldoi hauek eta pues kaseako jendea hartu zituen. Eta gero 1984an nire aita eta gero jende gehiagorekin pues erreformatu zituen eta pues jendea dantzatzeko eta kaseako festetan jende animatzeko pues hartu zituzten. Eta ze pertsonaia ordezkatzen dituzte erraldoiek? Pues lehendabizi hau dira Marco Antonio eta Cleopatra, eta gero Alfonso eta Urraka de León. Alfonso izan zen kasedari foruak eman zituen zizkionak, eta Urraka pues bere emaztea. Eta erraldoien egilei dagokienez, nor izan zen erraldoien egilea? Pues lehenengo biak industria juguetera rekatxa, ez dakit nortzuk ziren, eta gero beste biak platerori, Iruñeko pertsona bat, erraldoiak egiten dituenak, Eta ze materialez eginak zeuden? Aldaketarik dago oraingo erraldoiekin? Bai. Lehendabizi bai zeuden egurrezkoak eta karton piedra, no esaten da. Eta karton piedrazkoa. Eta orain beste biak ere platero reformatu zituen, eta badira orain vidriozko fibra. Eta pisuz eta altuera zezerniak dira, edo? Bai. Lehen da izi 60 kilo pisatzen zituen, eta orain 42 kilos bizitzen dira guztiak. Badaude 38tik 45 kilotara. Eta kilikietan ere berdina izan aldaketak jaso dituzte edo beti izan dira kiliki hauek? Beti izan dira kiliki hauek, lehen da bizi zeuden bi horiek, erraldoiekin egin zituztela, eta gero 84an beste konpartsa sartu zenean, beste biak egin zituzten. Materialak badira kartoiezkoak. Jantziei dagokienez, badakizue nor josi zituen eta zentzuketan ziren jantzi hauen kostuak? Ez dakigu, hauek egin zituen, Platero badauka bere modista eta berak egin ditu lauak. Hauek ere reformatu genituenean, egin ditugu jantzi berriak. Ja pixka bat hitz egiteko doinuak eta jantziak eta koreografien inguruan, zein doinu eta koreografia dantzatzen dituzuen normalean? Gu badauzkagu hemen kasedan gaiteroak, konpartsarekin sartu zirela, eta beti gaiteroekin dantzatzen dugu, jota batzuk, balsak, pasakaiez, eta gero ere festetan kasedako bandarekin ere batzuetan dantzatzen dugu. Eta koreografiak beti izan dira berdinak? Bai, urtero koreografia bat edo bi aldatzen ditugu, kasedako banda egiten duenean kontzertu bat, gu dantzatzen dugu beraiekin eta beti saiatzen gara aldatzeaz.
zein ospakizun edo herrietan ateratzen zarete erraldoiak dantzatzera? Pues egon gara Agoitzen urte askotan, Oibarrera beti joaten gara, gero hemen Kasako festetan, eta bueno, Santa Karan egon gara ere, Ekar Kastillon, urte honetan bagoaz Faltzesera, eta bueno. Herritarrek gustoko dituzte Bai, ateratzen direnean. Bai, txikiak oso... Zein da umeek gustoko duten erraldoia edo kilikia? Kilikia ez dakit dut, paiasoa egiten die, grazia gehiago egiten die, eta gero erraldoiak guztiak. Orain bi berri hauek asko gustatzen zaie. Deabruak beldurra emango die. Bai. Azaldu dezakezu, ja azaldu duzu pixka bat, baina baldin badago zaharberritze edo aldaketa nabarmenik, zein izan den nabarmenena edo azpimagarriena? Erraldoienena edo... Edo konpartxan edo doinu aldaketa esanguratsuena. Esanguratsuena uste dut zela hori, 80an sartu zenean beste konpartxa, hasieran ateratzen ziren bakarrik festetan eta gutxi, eta gero hasi ziren beste herrietara joaten, eta hori. Zenbat partaide zarete konpartxan? Orain bagaude 20 pertsona edo, eta gero gaiteroak. Eta entsaioak egitea zaila da? Ez, batzuetan juntatzea orain udan errazagoa da, baina gero nola ez gara asko ateratzen, bakarrik udan, ez da oso zaila. Eta zenbat pertsona dantzatzen dute erraldoi bakoitza? Bagaude, segun zenbat jende joaten garen herrietara, 3 edo 4 pertsona gigantez orain juntatzen gara. Ere egon gara batzuetan bakarrik 2 pertsona edo bat, baina orain jende asko gaude. Eta, finantzazioari dagokionez laguntzak jasotzea zaila da? Ez, badaukagu udalarekin asko lagundu egiten dugu, orain bi erraldoien hauekin eta hori ondo gabiltza, bai. Eta ja pixka bat bukatzen joateko, azken hausnarketarik edo egin nahi duzu? Zer esango zenioke Xaloa Telebista ikusten dutenei? Gigantea ikustera joatea, txikiei asko gustatzen zaiola, eta jendea animatzea konpartxetara sartzea, ze badaude konpartxa asko ez direla ateratzen jendea faltatzen zaiolako. Eta noiz aterako zarete hurrengo aldia erraldoiak dantzatzera? Larun batan bagoaz Faltzesera eta gero ia Kaseako festetan. Mila esker elkarrizketa egiteagatik.
Honakoa dio Kasedako alkateak 1973 urtean erraldoien finantzazioaren inguruan. Gutun honen bidez, atsegin handiz erantsi nahi dizugu erraldoi eta buruhandien konpartsako gure pentzeari dagokion faktura, garraio eta guzti. Espero dugu guztion gustukoa izatea eta nire herriko festetako maiote erakargarrienetako bat izatea. Telefonoz hitz egin genuenean esan genizuenez, Moia agentziak ez zien bidalkitarik egin. Gizon horiek ez baitziren Sanguesara joaten hilaren 9 arte, eta gainera 1976 pezeta kobratu zizkiguten eramateagatik, eta hori ez zitzegun logikoa iruditzen. Espero dugu Monkaio agentziak etxe honi emandako segurtasunarekin bat etorriz, salgai hilabetearen 7 larunbata eguerdian izango zutela, festa baino lehen. Nola nahi ere, atzerapenen bat gertatuko balitz, Iruñean agentzian atzerapenaren erreklamazioa egin dezakezue. Besterik gabe eta ordaintzeko moduan noiz adieraziko diguzuen zain. ¡Ahí no! Vale todo. Pero... Ya ha salido. Vale. Es que tío, se cuenta con leche. Joder, despacito, pero ya.
Bueno, algún bar de estos aquí, no sé. La primera, una caña, o sea, una caña. Y si es botín de estrella, no es. Han empezado primero uno, luego otro, o sea, también hicimos, se ha quedado bien. Igual, así que igual, ¿no? Un fuerte aplauso. Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua.